Azkuna zentruaren izenean, arratsaldeon eta ongi etorri denoi zuetako bakoitzari. Bienvenidas, bienvenidos al Festival Gutun Zuria, Festival Internacional de las Letras. Ongi etorri Gutun Zuriara. Gabon guztioi, gaur, artea kontatzeko artea, Carlos Fonseca, Juan Biko eta Valeri Marrensen izango ditugu, Julian Rodriguezek moderatuta idazketa eta artearen arteko harremanaz hitz egingo digu. Adierazi nahi diegu, hau guzti hau egiten laguntzeagatik. Queremos hacer una especial mención al Institut Français. Frantziako institutuari aipamen berezi bat. La firma de libros tendrá lugar a las 9, como saben, en el Salón Literario. Biharko ekitaldiaz ere ohartxo bat, mañana Cristina Rosemingue estará con Chico y Chica en el auditorio, no en el atrio, sino en este auditorio, y ya hay más entradas a la venta. Y ahora sí, Juan Biko, como ya saben... Juan Biko, poeta, novelista, editorea, El teatro de la luz o el animal más triste, lanak dauzka idatzita. Carlos Fonseca, Museo Animala eta Koronel Lagrimas bezalako eleberriak dauzka. Eta gainera, errebelazio literario zalantzagabe bezala adieraziren. Nere Aitona liburua benetako gertakaria izan zen Frantzia, testu bat gordina sofistikatu aldi berean interesatzen dena, bestekiko harremanaz berein sekretuetaz. Hartuko ditugu. Gracias. Muchas gracias. Arratsaldeon eskerrik asko mairentzat eta hauentzat tamalez Julian Rodriguez ez naiz, arazo bat izan dute ez dauka hemen egoterik. Eta festivalak esan didate arduratzeko 3 idazle hauen aurkezpenaz. Festivalaren arima bezala dira literatura eta artean modu naturalean ahazten dituzelako beraien obretan eta Valeriren kasuan, baitere artista da, hemengo erakusketan dago bere obra, beisbol kirolean badago bateatzailea, eta ikertzen egon nintzen, pelotari bikoteetan ere badaudela pelotari ordezkaoak zer gertatuta ere hori naiz nik gaur gauean.
gogo oroitzapen bat Julian Rodriguezentzat, hemen egon behar baitzuen, eta hemen egon behar zuen baita ere, editore independenten topaketan, galerista, editore eta novelagile bat izanik, modu oso berezian artea bere literaturara eraman zuena, beraz, txalo bat. A nuestro compañero. Hau esan da, niretzat atsegin handia da, ohore bat da. Hiru idazle hauek aurkeztea beraien lanik gabe, neren saiakerek ez bailukete edukiko balorerik. Baliorik bereiek egin duten lana, infanteria lana, alegia esploratuz lehenik, arte eta literaturaren arteko harreman hori bikaina iruditzen zait, eta oso baliagarria izan zait nire lanerako, erakusketarako, zuek hemen ikusi dezakezun erakusketarako, eta baita festival honen aholkulari lanetarako ere. Zuekin hitz egiten, erabaki dugu zerbait samurra egingo dugula, iragana orain etorkizuna lotzea, ikusia, zea zuen nobeletan badagoen zerbait, zalantzaren bat, tramaren iraganean dagoena, eta iragan hori irudietan deskubritzeke dagoen. Maila filmiko fotografikoa, Valeri Merresen kasuan, 2 astetan 2 aldiz egon zara Bilbon. Zuk ez duzu hemen dijoa nahi, hemen geratu nahi duzu betiko. Iragan hori badago baita ere Fonsekaren nobelistikan, irudi artelanen bidez, esploratuak izan behar dutenak, esplotatuak, lehergailu baten antzera. Geroko trama argitu dezaten eta iragan hori lotua dago baita ere, Juan Bikoren El animal más tristeren kasuan, non gaztaruan egindako zerbait, bizitza oso bat, idazketa oso bat, nola erronka bat plantea diezaioken. Lehen galdera da, beraz, nola batek argazki album batean, lagunekin egindako filme batean, edo idazle baten kasuan, pertsonaia bat agertu desagertzen dena, nola? Horrek konplikatzen digu bizitza orainaldian, baina baita ere azaltzen dizkigu geure barne misterioak. Ja, hori ohartuta egiten den, edo badago norberaren historia bat, zuek idazle bezala. Zuena fikzio hutsa da, eta hortik eraikitzen da, geroko trama literario guztia, irudi bisualak eta abar kontuan izanik, horri buruz hitz egitean nahi dut, lasai, gai honi buruz lehen gai bezala hitz egiteko. Gabon. Nik uste dut, baldin badago disiplina bat, iraganari deitzen diona hori zinea dela. Eta, denak, arte guztie, baina zineak bereziki. 1885 zinematografoa estrinatu ondoren, Gorki zegoen publikoan, idazle rusiarra, eta egin zuen hurrengo egunean kronika bat, azten zuen esanez, atzo gauean itzalean erresuman egon nintzen. Eta hortik aurrera hitz batzuk, kontzeptu batzuk katalogatzen ditu, jasotzen ditu, espirituala,
mamuen alorrekoa zer den. Era honetako konparaketakin gaur ohituta gaude, baina orduan oso berritzailea zen. Eta hildakoak berpizten ari garenaren sensazioa daukagu, etengabe produzio zinematografikoen aurrean lehenengo erreakzioa zein izan ziren badakigu, trena, pantailatik irten eta jendea beldur nola zen harrapatuko ote zituen, baina zer reakzio edukiote zuen pantaila batean bizirik etzegoen norbait ikusi zuenean. Alegia, hilda zegoen pertsona bat, biziri zegoen garaian enola mugitzen zen ikustea. Alegia, edozein forma artistiko hildakoak berpizteko daukan gaitasuna askoz biziagoa da zinean. Eta uste dut iraganaren erreskatatzaile nagusia dela zinea. Nobelari dagokionez, testuaren abia puntua hain zuzen hori da. Esaten zenuen hori. Filme zahar bat, mozkorraldi batean filmatua, protagonista batek, dantzan dago, gogoratzen ezen pertsonekin, eta irudia oso txarra da VHS-etik digitalera pasatutako irudiak, eta pertsonaia horrek galdetzen dio bere buruaria bera ote den, bere nortasunaren aurrean zalantzak dauzka. Ez bakarreko gehiago, eta 5 urte igaro direlako, baizik bere burua ez duelako ja ezagutzen. Irudi zinematografikoak beti daukan irudi espektral horregatik, alegia fotograma batzuk hartzen ditu, pertsonaiak handitu egiten ditu Photoshopekin, Cortázarren Las Gavas del Diablo filmean bezala, argazki bat hartu eta abstrakto bihurtu arte ampliatzen du, horixe bere egiten du, baina bideoarekin, eta lortzen duena da ezerrez, lauki trama bat, eta tzekina baino gutxiago esaten diote, ez dago materialtasunik sentimentu horretarako. Valeri? Ahaztu zait apur bat galdera, barkatu. Esaten du bai, galdera ahaztu zaiola. Bai. Irudi bisualen alorrean, trama literarioan, ze paper jokatzen duten? Bai, ados. Nire kasuan, nik hitz egingo dudalako ni nola lan egiten dudan irudiekin, alderantzizkoa da. Nik hartu nuen gai bezala, pertsonaia batzuen hitza, hitz egin nahi duten, baina lortu ezin duten pertsonena, eta gero nik irudia jartzen ditut filmean. Momentu honetan alderantzizko egiten dut, irudietatik abiatzen naiz idazteko. Eta ariketa nahiko simple batetik abiatzen naiz, eta labortu daiteke alegia egoera kontatzea. Hartu irudi bat, artxibo bateko irudi bat, postalekin lan asko egiten dut, hartzen ditut, pertsonaien ñabardura, gandi pasatzen ari zen jendea, figurante involuntarioak ziren, eta historia kontatzen ditut gero. Eta ariketa hori hasieran mugatzaile bezala hartzen nuen. Alegia, objektu bat hartzen da, eta adibidez, hemen gaztelerara itzuli den azkenekoa, oian beltza, Selva Negra, han badaude irudiak, baitere mamuetaz hitz egiten dugulako, desagertzen diren pertsonetaz.
horrez dagoen jendearen zerrenda bat bezala da. Eta orduan nik kontatu nahi ditut desagerketen historiak kontatu. Momentu batean nik esan nuen egin nahiko nuke zerbait batez ere gure baitan dauden hildakoekin, gure buruan, gure oroitzapenetan dauden hildakoekin, ez derrigor ezagutu ditugunak, baizik, beraien historiak ezagutzen ditugu, agian beste pertsona batzu beraien historia kontatu dizkigute, hildako hirien historiak, eta hitzekin irudiaketara eraman pertsonaia horien bizitzaren une bat. Normalean, desagertzeko momentuari buruz kontatzen diren historiak badago ñabardura bat eta horrek irudi fuerte bat dakar eta horrela da pertsona horiekiko oroitzapena. Bai, orain zure txanda, Carlos, eskerrik asko lehenik, gonbidapenagatik, iragana oso garrantzitsua da, zeren asko interesatzen baitzait, nola hurbildu historiara, baina novela historiko klasikotik aruntzago. Orduan, idazten jartzen aizenean, badago gauza bat beti gogoratzen dudana, Walter Benjaminen esaldi bat, historia desartikulatzen da irudietan, ez kontakizunetan. Eta orduan, nolabait, esaldi Benjaminen historia horretatik historia desartikulatzen da ez irudietan, baizik errelatuetan, beti presente daukat nola pertsonaia horiek bildumagileak, artxibogileak balerik zioen bezala, larun batean, marso pusera edo rastrora dijoaz, aurkitzen dituzte artxibo batzuk, postalak, argazki batzuk, han geratuta zeudenak eta bilduma horretatik abiatuta besteen bizitzak ezagutzen dijoaz eta zenbait kontakizun irudikatzen dituzte. Adibidez, Koronel Lagrimas nire lehenengo novelak jasotzen du, museoaren edo artxiboaren forma, alegia bizitza bat esploratzen du, baina une laburren bidez, hitzaren eta bisualaren bidez, gizon baten datuak jasotzen ditu. Erakusketa batean bezala, areto batetik bestera dijoa, eta objektuak pixkanaka ikusten doa, eta errelato bat eraikitzen du, bukatuz, erakusketa horren egia historikoa laburbiltzen du, komisarioa balitz bezala, Koronel Lagrimasen ideia zen, irakurleak berregite bizitza baten artxiboa eta hortik aurrez zentzua eraikitzea. Horrela uste dut badagoela egile bat, niretzat funtsezkoa, gutxienez niretzat, 20. mende bukera, 21. hasierako Lujen Sewald da, autore alemaniar bat, Austerlitz eta Lanillo Saturno bezalako liburu handiak idatzi zituen, eta liburu horiek daude fikzioa, saiakera, oroimen, liburua, argazki liburuaren mugan dago, eta argazki, berak aurkitzen zuen argazkitik, berak deskribatzen zituen paseo fikzionalak, 20. mendea ezagutaraziz, mende katastrofiko bat, historia ondamendi bilakatuz, holokaustoa nagusiki, eta niri bereziki interesatzen zait tradizio latinoamerikanoago bat, gaurko testu inguruan, 20. mendearen bukaeran, esploratzen duena, Zebalten antzeko teknikekin, artxibo konposizio historikoekin, ze ondamenditan geratu ziren, zenbait esperientzia traumatikoren ondorioz,
Zentroamerikan, Argentinan, Txilen, gerra zibilen ondorioz, gaur egun Mexikoko feminizidioa iritsiz, Crisera Rivera Garza, Mendoza, Bolaño bezalako idazle konto jaso duten bezala. Horregatik nire iraganeko interesa eta irudien txertaketa hortik doa. Posten hau, Rein Rosa ipatu izanak, zeren bai baitago zuen literaturan gaia baino zerbait gehiago. Jaialdian zehar, hitz egin da gaur, Arkaitzkanok ere hitz egin du arteak bere literaturan daukan lekuaz. Alegia, gai bat bakarrik baliz ez litzatekeen interesgarri izango, eta ez luke mereziko erakusketa bat edo festival bat eskaintzak. Nola, bisuala, arteak, filmografia hori nola den eraikitzailea edo idazketa eleberriaren andamio nola bilakatzen den. Arte garaikidea, kartela, artxiboa, txostena, bilakatu daia zerbait erakusgai izan daitekena eta bapatean eleberrietan azaltzen da. Eta Rai Rosaren kasuan hori oso nabarmena da. Iraganan nola berrerekitzen du kartel artxibo batetik abiatuz, eta horre historia faltsuak badaude. Dokumentu artxibo horri azken egiaren balio eman nahi diogun arren, oraintxe Maria Gainzaren eleberri bat irakurri dut, non bukaeran, erakusketak kartelen itxura dauka, eta horre garrantzi oso bizia dauka ulertzeko zer gertatu den, arte lanen falsifikatzaile bat, zure kasuan berdin, zuk Eurobopena, Fonkubertak egin zuen aipatzen zenuen, alegia, pertsonaiak, benetako argazkilariak, zuk zabaltzen zenuen argazki analogikoa hasieran, egia deskubritzen zenuen, egiara iristeko bide bada. Eta Fonkubertak atzo esplikatu zuen, egiten duena da, ez zuk ampliazio horretatik, ampliatzen jarraitzen duzunean, daukazuna ez duzu ulertzen, abstraktua da erabat. Baina agian hori da irudiaren funtzioa, pixelak baino ez da. Da, zerbait kontatu ere ezin dena, ikusi baino ezin da egin. Hori interesgarria da zuen literaturan. Horregatik, bigarren txandau, orainaldia, alegia, irudi horiek. Zuen obretan jartzen badiezu leku bat bizitzeko toki bat erosuegia ez den arren, arazoz beteta egon arren, hori horrela da, edo gehiago da iraganeko kontu bat edo etorkizunekoa. Orainaldi hain deserosoa ematen digute Joan Bikoren pertsonaian bezala, bere burua ezagutzen ez duena, baina baitere esaten ari da ez duela bere burua hor antzeman nahi. Oraina eta hemen trama narratibo hori zer? Guztia fikzio bat bilakatzen da. Historia kolektiboa hitz egiten denean, historia personal bat bezala fikzio gordin bezala, konstruktua berdina da. Eta azkenean partekatzen ditugu estrategiak. Muga non dago errealaren eta fikzioaren artean Fonkubertari buruz diozun hori oso interesgarria da. Materialitateak elkartzen du guztia azkenean. Nire novelako pertsonaiak bere orainaldia bizi du eta frustrazioa galdetzen zenuen. Animalia melankoliko bat da azken batean. Eta ez da gauza orainaldia bizitzeko iraganarekin erlazionatzen duen plenitude horrekin alderatuta,
eta pertsonaia lantzeko, bueno, beti beneuzkan buruan erreferente zinematografikoak bizi dena izelatzeko. Errealitatea jasateko, hori ezagutzera emateko filtro hori dauka, eta azken batean errealitate bilakatzen da. Eta orainaldia hitz egitean, bueno, gaur egun zinea zer da? Zineak gaur ez dauka inundik ere, orain ez 50 urte, ez da, orain 30 urte zeukan estatusa ere. Zinea ikusentzunezko munduaren zentroan zegoen, maila narratiboan, maila guztietan, orain zabaldu egin da, orain serializatua daukagu zinea, ikusentzunezkoa museoetara zabaldu da, gero eta artista gehiago daude hori lantzen dutenak, eta zinean nik uste dut bihurtu dela minorientzako filia batean, superheroen, bueno, militantzia zinefilo bat garai batean zegoena, orain izugarri murriztu da. Eta beraz, irudiaren problematika, balio digun errealitatea deszifratzeko, eta baita ere, irudi zinematografikoaren errealitate erosionatuagatik ikuste dut igatuagatik oso interesgarria dela. Gainera zuk badaukazu ezaugarri bat bestek ez daukatena. Zuk bi gelatan bizi behar duzu, artistarenean eta idazlearenean. Eta ezakit hori nola konpontzen duzun, aldi berean ematen da, bata bestearen ondoren, eleberrirako parte bat hartzen duzu, beste bat zure erakusketetarako, nola egiten duzu hori? Bueno, gela, etxe handi bat balitz bezala da, gela asko dauzkana, zeren Parisen, etxe bizitza txikia eta bizi gara. Nik ez dut planteatzen hori arazo bezala. Azken batean, nire formazioagatik, nik arte ederrak ikasi ditut, eta hor ikasi dugu esploratzen, norabide askotan, formak bilatzen, geneuzkan ideien arabera, espezializaziorik gabe, nolabait esatearren. Beraz, niri interesatzen zitzaidan idaztea, baina errelato bisualak ere egin ditut, bi gauza kombinatu ditut. Orainaldiari dagokionez, beti da zaila orainaldian idaztea. Konturatzen naiz adibidez, nire liburetan, orainaldia bakarrik elkarrizketetan erabiltzen dudala, truketan, nik errepikatzen ditudan esaldietan, playback bat balitz bezala idazten dudanean, eta horri erabiltzen dut orainaldia. Baina ikusten dut desfase bat, beraz orain denbora bat entzundako errepikatzen dut, beraz hor desfase bat dago. Nik idazten ditudan liburuak gehiago daude lotuta lehen aldiarekin, eta denborak nahaztea gustatzen zait, iragana orainaldia, iraganaren etorkizuna, eta liburuz liburu nahazten noa, eta dena doa gehiago orainaldira eta etorkizunera. Pour la question du médium, du cinéma, ou enfin de la vidéo comme je la pratique, ou du livre. Eta erabiltzen ditudan bitartekoei buruz, erabiltzen ditut bideoak, liburuak, eta bideoan egiten dena, erakusketan ikusten dena bezala. Parce que c'est un documentaire, parce que je vais filmer des gens. Orainaldian idazten da, dokumental bat da, pertsona grabatu nituen, une jakin batean, gazteak dira, orain eta hemen grabatu nituen.
Eta ez zegoen prestatuta, ez genuen elkarra ezagutzen, azaldu nien, zer egingo genuen, eta grabatzen ari zenean gauza bat gertatzen da. Eta da, badaudela hitz oso zuzenak, ez dago prestatuta. Beraz, orainaldia erabiltzen da, baina noski etorkizunean proiektatuko da. Eta proiektatzen da, esaten diete, zer nolako ametsak dituzten, oroitzapenei buruz ere galdetzen diet, beraz, 3 denboren arteko solas bat dago lan berean, eta forma ere hor dago. Nik aurrez aurre grabatu nahi nituen, haien aurrean jarrita. Maintenant, tels qu'ils sont, ça fixe aussi une image d'eux dans un présent qui déjà, nahi nuen orainaldian haien irudi bat finkatu. Eta hori da argazkintzak duen zentzua. Zinemarena ere horixe da, ez? Hori islatzea. Bueno, sí, no, yo diría un poco lo que ya se sugería, sobre todo esa... Iradoki da, ez da, muga, auskor hori dagoela errealitatearen, egiaren eta fikzioaren artean. Eta niri interesatzen zaidana ez da orainaldia islatzea. Baizik eta ikustea nola beti bitartekoekin artikulatu egiten ditugun orainaldiak. Atzo argi geratu zitzaidan. Eta nire kasuan asko interesatzen zait. Eta Museo Animal idazten ari nintzenean, 2. eleberria, dagoeneko pixka bat horren inguruan pentsatzen hasi nintzenean, asko erreparatu nion Arte en los Medios kolektiboaren abanguardiako artista taldeari. Eta bereziki haien lan bat interesatu zitzaidan, Happening para un jabalí difunto izena zuena, 78an egin zuten 3 artistek. Eta nolabait horrek iragartzen zuen zer nolako lanak egiten zituzten kubertak, midelek, eta Argentinako 3 artista haiek manifestu bat egin beharrean, eta hori egin beharrean esaten zuten guri interesatzen zaiguna da hauxe frogatzea. Eta happening bat egin zuten horretarako, Jabalí para un difuntorena. Eta ez zuten egin happeningik. Happeninga izan zen, edabideetara argazkiak bidali zituztela, ustez egindako happeningaren argazkiak eta fake news liran bezala, zirkulazioan jarri zituzten irudi horiek edabideek, benetan gertatu izan balitz bezala. Beraz, horri ikusten dugu ere egunerokotasun hori duela. Beraz, 2012-2013, hartan pentsatzen ari nintzenean liburu horretan esan nuen, protagonista, izango da artista bat, gezurrezko berriak edabideetan sartzen dituena, eta horrela bere iritziz burtsan eragina izango du. Eta hor, sartzen da artearen eta legezkoaren arteko mugaren gaia, baina azken batean helburua da ulertzea egia eta orainaldia badirela edabideen eraikuntza bat, horretarako irudiak, telebista, Twitter erabiliz. Eta noski eleberri bat idazteko denbora behar duzu. Eta horretan ari nintzela Trump iritsi zen. Eta orduan egia deritzon horren eta fake newsaren inguruko eztabaida pilpilean zegoen, eta nik orduan esan nuen, tira, nire referente Argentinako artista horiek ziren arren, denon pentsatuko dute Trump dudala inspirazio iturri.
Baina nunca real siempre verdadero erakusketa horrek ere uste dut horrelako gaiak mai gaineratzen dituela, eta uste dut herritar gisa ulertu behar dugula egia eta gezurrezkoa denaren arteko bereizketa horretaz aparte, ulertu behar dugula irakurleak garela, eta irakurtzen ditugun kontakizunak eraikita daudela. Ideologikoki, politikoki, eta horrela, herritar bakoitzak ulertu behar du zer nolako ideologiak eta politikak eraikitzen diren aurkezten dizkiguten egiantzeko kontakizun horietan. Cierta filosofía contemporánea que... Bai, filosofia garaikide horretan politikaren performatibitatea zohartzen dira, ez da soilik artistek egiten duten zerbait, politikoek egiten dute ere politika artistiko hori, ez da? Eta ia arte kritika bat egin behar zaie ere bai, ez da? Politologiarekin ez da nahikoa dagoeneko performancearen eremura sartzen dira, Twitterrak egiten dituzte, YouTuber egiten dira. Hau da, guztiz neurriti joan zaigu, eta nolabait leku aldatu egin dituzte artistak. Veronika Hertzek bere burua, artista bisualtza jotzen du, eta berak ere horrela ikusten du, ezta, literaturan eta artearen arteko nahasketa hori, eta berak esaten zuen, hauxe, misioa askotan iruditzen zaigu handiegia dela, baina gure zeregina da ere etorkizuneko hizkuntza hori irudikatzea. Irudikatzea zer nolako izan daiteken etorkizuneko lenguaia ez da zertan gurea izan. Eta niri iruditzen zait etorkizuneko lenguaia edo hizkuntza horretzat kontuan izan behar dugula, baztertu egin behar dugula gure buruarentzat egite hori. Ahotsak ditugu inguruan, ezin dugu hitz egin inor inguruan egongo ez balitz bezala. Eta hori ikusten dugu, ez da, lan askotan nola artista bateka ahotsa alde batera uzten duen. Nerabeen ahotsa entzun dadin, eta horretarako lenguaia kolektibo bat behar du, eraiki egin behar du etorkizunerako. Eta Svetlana Alexievichet ere, ez dakizun nola hitz egiten duen, berak hizkera kolektibo hori erabiltzen dolako bere lanean. Bera etorri zen Sobiet Batasunaren lenguaia hori. Artista askoren ahotsa literaturara pasa ziren haien ezaugarri bakan horiengatik, azentuarengatik. Svetlanak egiten duena alderantzizkoa da. Ahots kolektiboari balioa ematen dio. Eraiki nahi izan zen ahots kolektibo horri. Beraz, arte eta literaturaren arteko nahasketa horrek eskaintzen aldizkigu nolabaiteko pasabideak, nolabaiteko tunelak. Ez Txapo Guzmanenak bezalakoak, baina tunelak ematen aldizkigu hizkera bateratu baten kartzelatik ihes egiteko. Eta agian kolektibotasunaren artetik eta gure lenguaian sartzearen bitartez, uste duzue agian badagoela etorkizuneko lenguaia batera iristeko modurik, hori da, pentsatu galdera honen beste partea. Ideas contradictorias al respecto. Por un lado, estoy de acuerdo con Carlos, que hay que buscar esa lectura crítica. Carlosekin ados nago irakurketa kritiko horrekin. Mezuak beti garai batean ematen dira eta garai honetan sekulako informazio mordoa jasotzen dugu.
bestalde ere zurekin ados nago, noski komunikatzen garenean, kontuan izan behar dugu beste norbait egongo dela hor eta hibridazioak gauza onak ekarriko dizkigu. Nasketek beti gauza onak ekartzen dizkigute baita ere artean, sormenean, literaturan, baina asko dago oraindik egiteko, hor trukerako, partekatzeko, aukera asko daude literaturak eta artearen beste eremuek asko dute elkarri eragiteko oraindik. Betidanik egin izan da, baina hala ere etorkizun handia du horrek. Bestalde, iruditzen zait agian, berreskuratu beharko genukeela begirada oinarrizkoago bat, garbiago bat, hain kutsatua ez dagoen begirada bat, mezu horien kutsadura ez duena. Adibidez, Paulusek badu film bat, Ulisesen begirada, 1985 eta ez da kasualidadea. 100 urtekoa ospatzen zen, urte hartan, lehenengo filma zineman eman zenaren urte horrena. Intenta buscar unas cintas perdidas de unos pioneros del film. Eta film horretan zuzen ere saiatzen dira bilatzen Greziako filmaren, zinemaren lehenengo zinta horiek. Eta film horretako begirada bada pixka bat infantila zentzu batean, eta ez agian naifa baizik eta garbia, eta hori da gonbidapena, agian gure begirada ez litzatekain kutsatua izan behar, denbora eman behar dio gure buruari, modu horretan begiratzeko. Beraz, bi ideia hori ditut hor, agian kontraesankorra dira, baina agian oso ongi uztartu daitezke. Bai, hori beti esaten da, ez da? Parrandan atera barbazara, eta dan barbaduzu ezazu nahastu, ez da? Zuri zer iruditzen zaizu? Ça dépend dans quel domaine. Je ne suis pas trop forte en cocktail, mais moi j'aime bien les mélanges. Batira, esparroaren arabera, ez da? Ni ez naiz ona koktelak egiten, baina nahastea gustatzen zait. Niri horrek bizigarri asko ematen dit. Eta askotan bitarteko batetik bestera igarotzen naiz. Badirudi ez duela lortzen erabat gustura egotea bitarteko bakarrean. Agian nire izanarengatik izango da, agian jakinminarengatik. Leku batetik bestera ibiltzea gustatzen zaidalako, nire burua errepikatzeko beldur naizelako, edo zerbaitetan egonkortzeko beldur naizelako. Baita ere, nik lan egiten dut proiektuka, aukeraka. Eta idazteak zentzu horretan, badu zerbait zoragarria zu zaude lasai, zure buruarekin. Eta une horretan, forma eman diezaiekezu, zugandik sortzen diren gauzei. Zuk duzu material hori eta forma ematen diozu. Eta aldi berean agian grabaketa txiki batean lanean ari zara, eta jendeari galdetzen diozu, grabatzen dituzu. Eta niretzat hori egin ahal izatea ere aukera bada, nik horrela jende hori ezagutzeko aukera dudalako, eta gainera beste modu batera ezagutzen du jende hori. Beraz, orain, lanean ari naiz, proiektu batean, gazte batzuekin aritzen naiz, baita ere museoko segurtasuneko langile batzuekin, eta azkenen bada aitzakia. Aitzakia pertsona horiekiko interesa agertzeko, nirea ez den mundu batean diren pertsona horiek ezagutzeko. Aussi peut-être une autre façon de parler, et là, haien hitz egiteko modua ere bestelakoa delako. Eta nik egiten dudan idazketa lana, gero muntaketa lan bat dakar, erakusketan ikus dezakezuen gazten material horretan, gero nik egindako beste lan bat dago, nik artikulatu egiten ditut erantzunak, haien artean lotu egiten ditut,
eta saiatzen naiz lotura batzuk aurkitzen, hasiera bat, amaiera bat, bilatzen ditut, solas batean sar daitezen haiek emandako erantzunak. Eta nire helburua da, galderak uler daitezen, galderak entzun gabe, hau da, haiei entzunda, erantzunak entzunda, galderak zeintzu diren asmatzea edo ulertzea. Eta aipatu dituzue pasabide batzuk, tunelak, beldurgarria da, baina aldi berean, horri esker areto batetik bestera igaro gaitezke. Lenguaje, sobre todo en su animal, esa última novela, porque hay una... Azken eleberri horretan, hainbat geruza dituzu, ezta? Bisuala, literarioa. Eta ikusten da zenbat ikuspegitik azaldu daiteken artelan bat, ez da, badago kartografiarena, ia legearena, kartografia nahiko zabala da, ez da, Amerika osoa sartzen da hor, basoa, estatu batuak, eta kartografiaren forma ideologikoak ere sartzen dira. Etorkizunera proiektatzeko modu horretan hori horralda. Ahora que escuchaba a Valerie, y juntándolo con lo que decía sobre los textos colectivos, ¿verdad? Bai, Valeriri entzun da, hortxea daude kolektiboak ere, ez da, eta nik geruza hori dagokienez eta zati hori dagokienez, 5 atal edo zati daude, bakoitzako sagai desberdin badu, eta niri eleberri horretan interesatzen zitzaidan gaiari, zagokionez, estiloari, zagokionez, norberen ahotsaren ideia horren kontra joatea. Horrexegatik eleberria egiteko, atal bakoitzean, 5 idazleren estiloa imitatzen saiatu nintzen, ez da? Bakoitzean bat imitatzen duen, bakoitzean, atal bakoitzean, ni ez nintzen idazle bat, miresten duan idazle bat, imitatzen edo emulatzen saiatzen nintzen, hau da. Beste baten ahotsa erabiltzen nuen nolabait nire burua azaltzeko, edo nik esan nahi nuen adierazteko. Zer interesatzen zait orain, ze proiektu, Cristina Rivera Garza, bada asko interesatzen zaidan, idazle bat. Badu Los Muertos Indóciles izeneko liburu bat, eta horrain zuzen ere, aipatzen du testu batzuen konfabulazio kolektiboan norberarena den horretaz haratago joateko, eta lekukotza kolektiboak bilatzeko, ez da? Orain jalden gertatzen diren izugarrikerien aurrean. Eta uste dut nolabait hori dela literaturak izan behar duen jomuga utopikoa. Batzuk diote literatura utopiaren forma pribatua dela, eta iruditzen zait oso ideia ona dela hori. Eta gainera, jomuga utopiko hori izan da, sortzen da nik abanguardiarekiko dudan interesa, artekoak, literaturakoak, abanguardiak interesatu egiten zaizkit, eta hitzak berak adierazten du, ez da, badela lehenengo lerro hori, bidea irekitzen duen lerro hori. Eta horrexegatik uste dut abanguardiako literaturak eta arteak badutela eginkizun bat, eta derrigorrez etorkizunean sartu behar direla. Azalpen biografiko bat ematearren, ni 80ko hamarkada amaieran, jaio nintzen, 82an Francis Fukuyamak adierazi zuen historiaren amaiera zela. Berlingo harresia erori eta gero, historia amaitu zela, etzela egongo gertakizun handirik, aldaketa txikia gertatuko zirela, demokrazia liberal horretan, imaginatuko duzue, niretzat zen bat ere zirraragarria izan norbaiti entzutea esaten, nire itxinitzala momentu batean, zeinetan dena bukatuta zegoen dagoeneko. Beraz, hor, egunerokotasuna ere nola sartzen da testu inguru horretan, badirudie amaitu zela, ez da, mundu hori aldaketa handien mundua. Eta horrexegatik amaieraren irudi horretaz zaratago joan behar gara. Zenbat eleberri
Hasten dira amaiera hitzarekin, zenbatek aipatzen dute eriotza, jainkoarena, egilearena, uste dut era guztietako amaierak daudela jasota liburuetan. Beraz, uste dut beste urrats bat eman dezakegula, amaiera zaretago pentsatu, eta ea nola planteatu ditzakegun hasieren praktika, teoria berriak, diskurtso apokaliptiko katastrofista hori gaindituz. Badirudi gaur egun ez dagoela besterik, badirudi ezinezkoa dela ekintza politikoa, badirudi ezinezkoa dela etorkizuna aldaketarako eremu bezala ulertzea. Zein idazle edo artista izan da zuentzat baliagarria zuen literatura, zuen artea egiteko, edo zeinen balio izan dizu adibidez erosketak egitera joateko. Ezakitorik gogoan duzuen, pentsatu behar duzuen, edo agian nahiago duzue izenik ez eman, edo agian zerren gauza subkontzientea da, baina ezakit galdera hona iruditzen zait. Bueno. Vamos al revés. La pregunta que no sabíamos. A ver, en mi caso, bueno, el escritor es muy... Nire kasuan, idazlea erraza da. Ricardo Pigle, Argentinako idazle bat da. Eta lagundu zidan idazten, estiloari dagokionez, baina baita ere lagundu zidan pentsatzen literatura proiektu horietan. Ricardo Pigleak gainera, fikzioen zirkulazioari buruz asko irakatsi, nola horrek gainera eragin bat duen, egia publiko horietan, egia intimo horietan, estatua kontatzen dizkigun egi horietan. Eta artistak, asko daude. Museo Animal aipatu dut ezta, eta aipatu dut 60ko hamarkadan zegoen artisten kolektibo hori. Lehenengo eleberriaren kasuan, aipatu behar dut Close artista, ez duen sekula pentsatuko, bada artista errealista bat, estatu batuarra, eta berak autorretratuak edo retratuak egiten ditu. Eta distantzia zuzenean begiratuta oso errealistak dira, baina gerturatzen bazara ikusten duzu pixelak direla, hau da ez dela guztiz errealista. Badirudi laukitxo bereizeak pintatzen dituela, baina distantzia zuzenetik begiratuta argazki badirudi bere pinturak. Eta horren bide eman zidan pentsatzeko realitatea eraikitzeko modu horretan, gerta liteke iruditzea egia dela zerbait, baina artifizio bat izatea, ezta? Eta horrelaxe eraiki nuen eleberri hori ere, pintura bat bezala bizitza baten kontakizuna zegoen, baina kontakizuna pixel txikiak ziren. Eta pixel txiki horiek azkenean irudi hori osatzen zuten, mosaiko bat izango aliz bezala. Oui, énormément d'artistes, de réalisateurs, de... Nire kasuan artista, zuzendari asko izan dira. 60ko hamarkadako artista asko, estatu batuetakoa, testuak, irudiak erabiltzen zituztenak, Oppenheim. Ekintzak egiten zituzten artista zeuden, eta gero kontakizun faktual bat egiten zuten. Chantal Kerman ere bai, Georges Perec, asko daude. John Eustache. Horiek guztiek asko esaten didate oraindik eta bitxia da. Galdera honi erantzutean, ikusten dut nola badauden idazle batzuk, oroimenak erabiltzen dituztenak, oroitzapenak, iragana eraikitzen saiatzeko, eta niri iruditzen zait horrelako galderetan beti gauza bera esaten dudala, ezta? Eta beti idazle berberak aipatzen ditudala.
Baina haien eragina hor dago, oraindik eragina duten igan, beraz horrexegatik aipatzen ditut beti berberak badaukan nire artisten panteoi eterno bat. Estará aquí dentro de unos días, porque recuerdo cuando empecé a leer a Vilamatas era... Vilamatas, adibidez ni hasi nintzenean irakurtzen, deskubritu nuen beste modu batera idaztea posible zela. Denok ez genuela idatzi behar herri honetan idazten zen bezala. Bere proposamena bestelakoa zen, etzen hain realista, etzen kostumbrista, hemen horrekin oso ohituta gaude. Eta artistak, zinema zuzendari bat aipatuko, lehen Antonini ere aipatu dut, eta nire eleberrietan beti egoten da, asko interesatzen zait, ikustea, efektuak, historia bide batetik joatea, eta ekintzen ondorioak ikustea. Eta Antonionik horrekin lan oso ona egiten zuen, elipsiak, eklipsen adibidez, azkeneko 10 minututan, soilik hiriaren planoak agertzen dira, pertsonaia desagertu egiten dira, eta oso gertuko sentitzen dut uste tonua nire eleberrien antzekoa dela. 5 minutu. Arkaitz, kan hori ezin izan dio bukaerara arte entzun, ona etorri behar izan dudalako, beraiek egiten zuten gogoeta interesgarri bat. Liburuen azalei buruz, literatur liburuen azalei buruz. Nere lehenengo kritiketako batean hitz egiten nuen zergatik argitaletxeek, argitaldariek zeukaten ilusiori azal klasikoak jartzeko. Igual, ez dituzte eskubideak ordaindu behar, artista garaikide bati bai ordaindu behar zaio, baina uste dut hori ere aldatu egin dela azken 10-15 urteetan. Gaur egun azalak osagai bisual garrantzitsu bat dira. Ez liburuaren trama bezain bat, baina jende ez da konformatzen Rubens bat ikustearekin, Milan Kunderaren azala, azal espainolak behintzat oso klasikoak ziren, errenezentista, barrokoa, beraz azala, erabakitzen zuen, zertze, haundia zela barruan zegoena, hori desente aldatu da. Ezakik eratzen zaizkigun minutu apurretan, oso labur, zuek aukeratzen dituzue azalak, negoziatzen dituzue argitaletariarekin, gehiagin inposatzen dizue, zuzenean joateko ja. Nere kasuan prozesu kolektibo bat, sortzaileek kolektiboa, aldagai oso desberdinak hartzen dira, eta azkenean erabaki bat hartzen da, baina egia da, lehenago, oraindik ere badira, tonu klasikoagoa duten horiek, mergolanak, argazkiak, ezaki zer ikusiri bote duen baita ere, badirudi kulturak zentralitateak galdu duela, zentzu klasikoan kultura, antzinako pintura eta beraz, eta lehenago ematen zuen maila hori, zeukan maila komertzial hori orain ez dauka. Valeri? Nere lehenengo liburuak Frantzian argitaratu ziren, Alia izeneko argitaletxean, eta asko zaintzen zuen, asko zaintzen du itxura, azala, grafismoa, beraz, nik aukeratu nezaken apur bat, beraien adituek egiten zizkidaten proposamenen artean, eta gero baziren beste argitaletxeak, orain dena da zuria, urdinarekin, ez dago irudirik. Eta periferikarekin, zeinarekin argitaratu nuen, ez zidaten konsultatu, baina oso polita iruditu zitzaidan aukeratu zutena. Oso arronago nire liburuen azalekin.
eta Oian Beltza Estatu Batuetan argitaratuko da ekainean. Eta orain urte batzuk Marseilan Arte Ederretako lehiaketa batean epaimai egon nintzen, eta ara aurkeztu zituen ikasle batek lan batzuk, zoragarriak iruditu zitzaizkidanak. Aipamen bat egin genion, Oian oso itxi bat zen, harri baten gainean, eta bazirudien zerbait beltza isurtzen zuela alboetatik, eta galdetu nion, ea erabili nezaken bere marrazkietako bat, nire liburu baten azalerako. Zure fotograma bat jartzeko argazki tentaziorik ez duzu eduki? Ez, sekula ez. Egin halko nuen, baina tartiko egia da, nik egin dudan irudi bat hartzean neure liburu baten azalerako. Uste dut momentu bikaina dela beste irudi batzuk bilatzeko. Nire kasuan ere lan kolektibo bat izaten da, interesatzen zaizkidan irudiak bidaltzen dizkiet, eta porka ikusten joaten gara zein den interesgarria. Nire eleberriaren azalean argazki bat, eta muñeka panpina errusiar baten erara, marko baten marruan markoak eta museo animalian ere mosaiko bat da, beraz irudi bat dauka, mosaiko bat liburuz eraikia. Ja irudiak islatzen du eleberriaren nondik norakoa. Eta azal espainiarretan Ego Amerikarretan gustatzen zait, mundu anglosajoian ez dagoen bat. Alegia, azala ikusi eta badakizu argitaletxea zein den baita, zein den katalogo ere. Zeinari dagokion katalogori, eta katalogo horren fanatikoa bada bat, badaki zer espero dezaken. Periferikaren liburu bat hartzen bat dut, badaki talako katalogotakoa dela, eta beraz, editoriaren, argitaldariaren zaletasuna islatu egongo da. Ipar Ameriketaren kasuan, edo Inglaterraren kasuan, merkatu editorial komertzialagoa da. Liburua begiratzen duzu, eta ezin duzu jakin nola eta ez duzu irekitzen zein den argitaletxea zeren. Liburu bakoitzak azaldez berdina dauka, eta argitaletxearen ezaugarririk ez dauka. Idazlea, liburua interesatzen dira, argitaletxearen katalogoaren historia garrantzirik edukiko ez balu bezala. Gehiago gustatzen zai beste ideia. Alegia argitaletxe batek urteetan zehar egin duen, garatu duen katalogo bat, eta horla tradizio literario baten barruan kokatzen direla jakitea alako liburutalako. Orain, Inglaterran gutxien ez badago argitaletxe bat Fritz Carraldo izenekoa, argitaletxe handi bat, Jack Start baita ere editorea frantsesa da, Galimarren lana egindakoa, eta beste norabide batean joan da, eta oso azal ederreko liburuak argitaratzen dituzte, txuri, urdina dira, baina bereizgarri hori badu, eta oso ondo funtzionatu dio, ze badakite kolore horretako liburuak, argitaletxe horren liburuak bikainak direla, eta literatura jakin batekoak. Esaten digute 57 segundu geratzen zaizkigula hitzaldia bukatzeko, niretzako atsegin handia izan da, zuekin hirurokin hitz egin ahal izatea, eta hasieran esaten genuen bezala saio hauetako bat, laburpen bat da jaialdiarena, baina baita kapitulo bat ere. Benetan uste dut lortu duzuela helburu hori, eta beraz orain publikoak dauka hitza galderaren bat egin nahi baldin badizue. Bai, aurrera, ez dugu elkar ikusten, baina eta horrek hemen lasaiago egon arazten gaitu, bezala urduriago egongo ginake. Eskerrik asko, 3.
tenemos unos 10 minutos para conversar, si les parece. 10 minutu dauzkagu elkarrizketarako nahi baduzue. Bueno, pues no hay nadie. Ez dago galderarik, beraz, erosi 3 liburu hauek, beraiek sinatuko dizkizue patxada guztiarekin, zuek hemen egoteak merezi duen arreta guztiarekin, eta eskerrik asko entzun diguzuelako.